Bai, Xabier, laugarren galdera. Zer aldatuko zenuke, zer aldatuko bazenu, administrazioak politikoki sortuta dituen enpresa guztien artean, lehen sektorean, landagarapenean, eta lehen sektorearen artean koordinazio hobea izan dadin. Danak estrategia beretsun jartzea. Danak estrategia beretsun jartzea, eta oinarrian edo jomuga bezala jartzea baserritarraren onura. Sarri askotan, eta ez dut izan nahi injusto, porque batzutan kritikak egiten ditugunen trazo grosokin nola esan da, justo xamarra izan hori naiz, ere bai, baina sarria askotan ikusten dugu elkartek, sindikatutatik hasita, elkartek, kooperatibak, administrazioko entidadek, enpresak eta hori, bere buruari, bere txilborrari begiratzen dira. Ez? Eta horrelako gauzatan ikusten duzunen proiektok eta ekimenak sustatzen diela jendearen plantillaren lana bermatzeko, hori, eta ez hainbeste sektorearen onerako, pena ematen du. Eta orduan iruditzen zait, osea, bakoitze bere alorren, bakoitze bere ikuspuntutik, baino estrategia mankomun bat ezartzea izango litzekela, zeta esaten gutxitu berdan dauden enpresak eta dauden entidadek edari, baina behintzat bai alineatu, esaten dana, danak helburu batekin. Eta helburue baserritarra izatea. Eskerrik asko, Xabier.